Argi dago perretxikuta jutea ez tala supermerkatura jutea bezala. Erresegia balitz, eluke grazirik izango. Oain, perretxiku ale bakar bat ez hartzeak ere ez du batere grazirik. Ez hoxe. Anan tipoat, otarta guzti. Horre jakingo bai, nun dauden perretxikok? Segitu ingo zion. Baina? Zer, nire atzetik? Ez, nire pasiatzen. Pasiatzen? Bueno, eta perretxikutan. Perretxikotan holan jantzite? Da nun erun bitu ba. Hemen. Bueno, mesedez, holakorik ez, Hori kimikiok. Perretxikotan eiteko hiru gauza derrigorrezko dituk. Makilie, hotzarie, da labana. Ta gogua, igual. Gogue, noski. Bueno, balua. Bai. Bana joak. Zer? Ikin jutei baltzekat. Ba, etorri haik. Iro. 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 Pentsatu diet, perretxiku aurkitzeko baino hobian aukela perretxiku jateko. Jateko? Bai. Baina jateko norbaite batun bidezak, Hortako oso ona, izi? Oso ona gaina. Ni bani. Babia? Bai. Ba, juai. Etorri ezen lekutik. Juai, kalera. Ibaripen nahiko basurdazeko hemen da. Bai, bi hanketako basurdiak. Honek kaletarrok, ze pentseta ban ba. Neure perretxiko leku eta erungo nabela ala. Konponduta du. Garai batian gure elikagaiak lortzeko, egizatu beste erremediorik ez geneukan. Bai, nik 300 gramo jamon jort, fina jarri, umie mukail joentzako data. Argi dago gauzak ikaragarri aldatu diela. Gaur egunean, komplikazioik haundina, gozaltzeko ze zereal aukeratzea izatea. Artoduna, oloduna, gariduna, azukriakin, txokolatiakin, estiakin, jaso. Hobena gozaltzeko, zarra. Zaharren munduan ere nuna aukeratua bada. Perretxikoen sekzioan suertez edo tamalez, ez da alakoi pasatzen. Normalean, agarikus bizporuz erosten dugu Pariseko perretxikua. Parisetik gutxi daukan arren. Lehenengo aleak Frantziako hiriburuko katakumba eze eta hotzetan zaldikak artean kultibatu ziren. Metroaren eraikuntzak produkzioarekin bukatu zuen arte. Bukatu? Ez guztiz. Oraindik badago galiar mendera ezin bat burua makurtu gabe bere baitan eusten diona. Nire izenkide Angel Moyoli, Parisko benetako azken perretxiko kultibadorea. Astero,
bere aitonaren arrobitik 300 kilo agarikus produzitzeko gai da. Baina goazen Pariseko zorupetik, Urkiolako santutegira. Bertan zain baititugu gure gaurko protagonistak. Edo zain euki beharko genituzke. Dimako 4 perretxiko zaleekin genuen itzordua eginda basora joateko. Baina, hemen ez dago inor. Koldito, pirata! Elementu hauei etortzea aztu dote zaieba? Epa! Pitxarraz! Arrastoik ez? Hau fundamentua, hemen ez dago perretxikorik ez da hauek bilduko dituen kuadrileik. Baina susmoa dut non aurkitu ditzakeda. Ja hemen dauden. Ez dira kapazak izango. Goizeko lehen ordutik tabernan sartuta, ara. Kuadrilla! Hey! ¡Hombre! Egunon. Ez algindoa zen Urkiolara, ala? Hola, temporadas. Nora llevamos a pa unas temporadas. Bueno, seitxuna tartuko du? Ba, perretxiko gutxi dagoen, Aizue, favorez. Hitza eman zeniaten, geldituta ginen. Gato bai, baina, unas temporadas hostia, Bestela gauz hemen, tabernan. ¿Quieres que vamos a que ni me río? Venga, baten bat topatuko du. Baten bai. Venga, le guiñas la hueta, yo guiñas. Venga. Vamos a Venga, vamos a pa. Venga, kuadrilla. Goazen perretxikotara. Venga, moví, mutilek. Venga, vamos a. Això és tu per Mayu. Horri bustiteko bildurreo kingo dodi, bustiteko bildurreo kingo dodi kanpoti, ez barruti, ze barruti bada bizerregetan, Ez pentsau, Horri gurkela erratu mitu ziongo dira, ez aurri guztoz, Horri nipaseko jakie planei udin orduen, egon gozirean agoberotute, con uno de más, eta oine Urkiola urrintxo ikusiko dodiela. Gabian errondan da egunez logure, ezara zumaitia perretxeko gure. Horri perretxiko gure izingo direz, Izingo direz perretxiko gure beste kuerga bat botateko. Tortilla eder batin, daren ondoan zeo zer eta kuerga bat diteko. Aizue, ez dizkizu eta aurkeztu gure perretxikolari komentaristak. Astondo atarrak, Pabi, Anita eta Isidro. Irukote, zelan? Ondo, pozik, oso pozik. Komentatzeko prest? Bai, horixe. Zer esana badute eta ze esana emango dute. Baina orain buelta gaitezen Dimara, ea gure gaurko protagonistak etzaizkidan eskapatzen. Laukote, askotan jotaltzerete perretxikotara elkarrekin. Askotan, inoz bez. Egundo bez. Eta gaur nolatan? Hemen juntuago zatan, nogeziko, zer egin bai, traguke tartu ez, zer goza. Puntatxu, Hemen profesionala, aixe da honek. Bai. Eta koldito ez, ala? Baten joan nintxuan, dekarri nagoen bolsa bete, etxera digau da Andrei monuntzen esan da gizizkenen, horrek jateko barik surterako dauzakela. Eta normalean ze hartzen dezu? Edo pinobelak edo melokotoiek edo zehoz garbia. Hartuko egin dauzenak, baina, zentzu duzakeen ideripez. Bueno, nora joango gara perretxiko bila? Epa, a ver. Nahiak jate leku bete Urkiolan, Ixe da egingo, que busquen el leku y se kutu joan da. Zera, zara negonak era Urkiolan. Zerikiko itzilik, Nekorre. loko. Bai izartu ongoak eta Irisa egingo zakultule, loko. salsa perretxiko Itzileko perretxiko. itzilik. Ai, bala, hostia. Bueno, aizue, aserretu gabe, Ez zarete fidatzen, ala? Koldito bat? Baskarin gotzu posture, bai zekarri zio zer. Bai? Bai, Tira, izan dezagun pakea, Goazen, basora! guazak. Honen ditute de zekiak. Baskari, Guazak, sartu ahi. Martzen, Sartu ahi. Zuk ez duzu sinistan. Urkiolak Bizkaia eta Araba mugaldeko 5.768 hektarea hartzen ditu bere baitan. Eta Mari Jainkosaren bizitokia izateaz gain, bertan perretxiko ugari aurki daitezke. Ondjo beltza, zizauria, errotarria, urbeltz galparduna, gibel urdina, urritxa. Gure kuadrilak topatuko aldu hauetakoren bat? Urkiolora doaz gure lagunak bai. Iro, zuk paraje hauek ezagutuko dituzu, ezta? Ba bai, Urkiolan hasi nintzen ni perretxikotan. 11 urte inguru nituen. Hartzain egin igo, da eurek ardize batzea bizan bitartien, nik perretxiko batzen nituen. Posik joeten itxen etxera. Gaztetan, liluratu, sorgindu egin neuen perretxikuek. Darrezkero, hemen gabiz. Gainera, Urkiolan mendia, basoa eta atxa elkartzen die. Niretzako munduko parajerik zoragarriena. Ba hemen daude, Koldito,
Pitarras, Pirata eta Kepa. Kostata, baina ekarri ditugu Urkiolara. Homo txikitos, egunon, zer moduz? Ondo, baina aizue, horrela joan behar alduzue. Zer, itxuri txarra dekoala. Txarra ez, baina perretxikutara joateko eskas. Hauzedo, que traje ofiziala dimeko, traje ofiziala perretxikotan joateko hauzedo. Bai? Hone zize gartzeako tune perretxikoa. Aizu koldito, niri edarrik ez jo, Larra elegante torrizak. Karrio, erropea. Ba nengo emani, venga, aldatu. Aldatuko. Venga, Bai, aldatu dira. Alteu jala, Nire bai. zokerri zer? Ezak, handik mutirrek. Mobidu, mobidu. Ilundi me dute. Bueno, mutilak, hau beste gauza bada, Bai, ez? Itxure bedeko, Holan bai. Egin gualdu errepasoa. Bai. Azteko, makilak, Nikuk, otarrak, Neiko, Batean Niko ez? tingu jok, ez? Hone betetan buz txarrak ez gara. eta labanak, Labana bebadas batzuk. Hau, nikok. Koldo, ibizteko bla. nik ez dut egarri? Zebez. koldito, labana beharrezkoa da. Alaba, tori nerea. Bi hauzako pa. Bizarrakentziako duztako da pau. Eta beste kontu bat, ez altzen nuen praka luzerik. Ke ba, erropa guzti egotena dana laburre. Ez da egia izango. Bere eskontxan be, frakalaburrekaz, joan zan. Hori ikustekoa izango da. Iro, ze esango diegu kolditori? Niri zentzunek esatuzte, ondartzara txaketa hundirik ez eruteko. Orduen uste dut, basora juteko zentzunek esaten daula, erropak, prakak eta arkondarie, batez be, luziek eta prakak berainan. Ze basuen, adarra ez tozuen topetan, sasilen bat topoko zuen. Orduen zentzunaz jokatu bida. Da gainera, tela fuerteskuek, hobeto da. Da beste komendio bat, erixue txilibito bape bai. Txilibitua? Zertarako? Trafikoa zuzentzeko? Ez, basuen ez dut trafikorik, baina arriskuek ugeri. Da zeo sepaztan danien, zuen mobilek baliteke, ero pila barik, ero kobertura barik gotie. Da zuen bile etorten badie, honen zagatie, urrinera juten da, batez be gabez. Entzun duzue, basora joateko, txilibitoa. Txilitoa, Zito hori zako, ume antzat, ez? Hori da, gure dimako lau umeentzat. Hartu txilibitoa na. Iso zapa. Venga. Oizin bi, albitro inbiluko da. Albitro? Honek etxoko kanikerik. A ber. Penalti. Bueno, ze, hasiko gara perretxikotan. Bai, gozen. Animo, botelak! Venga. Aguas. Eta ondo hasteko, malda ehar bat. Eta euritanta batzuk. Erra! Ederra bai, baina eristetuz gero... Terrenoa komplikatzen behiz zaigu, Eso. Goldito, Urkiolako puntan aldaude zure perretxikoak. Kolito! Deskantzu, Hori. Hola, Boa! Bito, bertan gazaketa. Zeramos izerleik. Bertan nun? Bertan nun? Hor bertan, ja... Bertan ez, Kilometro bien ja. Kilometro bi, holango aldatzagaz? Bai, bia, horko jene perretxiko pillo etxasakor. Bai. Kuadrilla, zelan joan da igoera? Fuera... Iguera gorra. Gorra! Bueno. La denpora eskasa, Giroa ezea dago. Ez daude perretxikorik edo ze? Horko jene dikutxe pillo bat. Tranquilo. Hone gure pilloa zer zingo da, Hone gure zestie pilloa. petetako niko iku. Bajatu como du magik, ez? Igual ningu Josep pijapare bat. Bajatu kotxera, utxitu eta zea torri. Bera jeitsi eta berriro malda hau igotzeko... Urrezko perretxikoak behar dute. Behazelangoak, egon bai behazelangoak. Horrek eroskin erosi esan, muskaria, solnuzak, horriko zatanak epinite. Venga ba, mutilak, gutxiago hitz egin eta lanea. Gora, venga. Venga, vamos, chiquito. Beti, beti. Venga, Animo! Iruke daku txikoan dau. venga, chingonito. Venga, gora! Horrik ez duki horremez oibilteko intentzinorik. Koldok esan gutzie, badago zela, topoko itu ez. Kusiko ezo zela gotzarakadak azetorriko dirian horri dimera. Da perretxikotan mendien ibili behar asko ibili, da astiro. Ez hainik ibili, alo loko. Astiro ibili, topetan da, baina ibili behar asko, eta horrek, bueno, eronderun animoa beste paurretik gehiago zirean. Perretxikotan joateko beda, euri lanparra esaten dugune, hori zirimiri,
Eta egontela lainoan za, laino zera. Laino berea? Bai, eguzki txarra, ikusi iten da beto. Hori be bai. Balasa Isidro, susmoa dut gaur ez dugula eguzkirik ikusiko. Hasi besterik ez gara egin, eta dagoeneko bustita daude gure lagunak. Barrutik eta kanpotik. Handatoz giza, Korreko eta venga. Espero dut, kolditoren hobe beharrez, laster perretxikoren bat topatzea. Bitiok emese zaken. Zer, koldo? Bitiok emese zaken. Aertu ere? Bitiok? Ostia! Topatu dugu lehen perretxikoa. Ostia! Hone zeroza papita? Gibel urdinek? Gibel urdinek? No? Itxura honekoa, ez da? Eleanteak. Ederra. Koldito, hartu lehen eman dizudan labana. Eta eman eurra horri. Zai kondo, a ber. Oso ondo. Bain pixka bat garbitu. Hori, garbitu. Behiakin badakik eta. Garbitan hori jaten. Jaten basikian. Hori jateko ona alda. Honek seguramente percebe kilo bat ukin esker ondoan, itxela. Bai, ez? Bote txistile da. Bai, hoixe. Lehenengo perretxikoa saskira. Eta bigarrena bidean. Polite, Zau, kapita? Udotxe zen biok, ez? Honega temporen apurtantiago ezin basuan, gordozola moduz, ibiltzeko moduz. Elegante. Bai, gaur elitzaizueke bat ere gaizki etorriko. Ez zaita argi geratu. Gibel urdina ala urretxa, nola ditzen diozu horri? Guk, igurrez lehon diri. Zeran? Ez? Igurrez dezakela. Urdina alda hori. Bai. itxabai. Ba, janari gutxi egongo dira munduan urdin kolorekoak, ezta? Gaztaia, bai, ezikeran gaztai urdine. Patatape bai. Arraino bai. Arraino bai ezak, urdine. Txikileak. Txikleak? Tira, perretxeko urdina hau urretxa da, ez gibel urdina. Rusulen familiakoa da. Gure basoetan maiz aurkituko dugu perretxiku hau. Egia da askotan gibel urdinarekin nahazten dela. Txapelak hainbat kolore hartzen ditu. Morea, berdea, urdinska. Urretxek zein gibel urdinek antzeko zaporea dute, eta sukaldaritzan oso estimatuak dira. Pinudietan, ariztietan zein pagadietan agertzen dira urretxak. Gure urretxak, benetan perretxiko maitagarrile. Da galdera bat engotzuet. Zema lekutan ikusten dozuez, onguek salgai, eta urtien zier zemat hilebetetan. Ize urte guztien, baina urretxak leku gutxitzen ikusiko zuen salgai. Eta denpora gutxitzen. Ostera, gure basuetan urretxak nahiko uerizetie, da aprobetxa dezagun. Hauretie onenak eta. Ba entzun duzue, aprobetxatu! Txeli horrein makilu boteik. Gailurluko, haber gatu betan bilu. Deu? Hori da beste bat. Deu zezin opa? Hirugarren perretxeko bat, bueno. Martxa hontan revuelto hon bat egiteko izango dugu. Arrutxe behar gero asko. Lasai, arrautzak nere kontu. Claro. Dozena pare bateaz baikuk. Hau zestia betarro zezerin bako da. Goizu benio geu. Bueno, kuadrilla, zehose topatuko du, ezta? Zozer bai. Zer sartu jok? Egia esan eguraldia ez dago oso atsegina. Eta maldago horra igo behar izan duzue. Baina hasi da azkenean perretxiko festa. Ilo hartu juzek. Bai, Armazue bertan jeko. Bai, hobeto ongo batzuk. Ongo batzu zelan guruzak urdinek edo zelan guruzak. Ongoak, onek paino beha. Hortxe ikusek ongoak. Seguru, Koldito? Hau buena, lex. A ber, egi bada. Zerune zinzari joan, ez tozu sinistan ez ebez. Torri hai. Hanketan bai gukonguak, hanketan. Torri hai. Kusiko. Torri hona. Topatuko aldituzte hanketakoak ez diren ontxoak. Alegia, boletusak. Ba gerosio ikusiko dugu. Orain, boletusaren aitzakiarekin basoa utzi eta hirira joango gara. Jendeak dio, latina hizkuntza hila dela. Nik egia esango dizuet. Latina aukeratu nun matematika ez hartzeatik. Baina, jendeak baoteak izki perretxekoen izenak euskerazkoaz aparte latinez nola dian? Malur, zu lasai, kafia neonek eukiko izut hemen. Ez hartuko, eta naia, ezta? Bueno, Felipe, atxaldeon. Bueno, perretxeko zalia zea, ezta? Bai, pixka, bai. Jarri bidezue, euskerazko hitza, dagokiona, bakoitzana, eta gero latinez. Latinan, txakit latin. Naiz eta bate jakinez, latinez. Ez dakitela. Gorringoa. Xaurilla abizangoa, gibel urdina, ontio beltza, eta orduan... A ver, gibel urdina jarko jo, mentxe. A ver.
Hau zer da? Hau, Bai. Ibil Urdina. Bueno, hemen balda Ibil Urdina, Harri bai. hemen da saio. Hau? Xixa. Beste hau? Hau, Otu Beltza. Earki. Eta gorringoa. Bai. Dano. Ontxo Beltza, Ibil Urdina eta Zarea. Amanita zera gorringo. Bai? Eta Ibil Urdina bagoikoa, ez? Bueno, oso ondo. Euskeaz, fenomeno. Eta latinez? Ikasi aldezu latina eskolan? Baina ikasi zu matematika ez egiteatik, ezta? Bai. Ah, behiratu hemen dazkazu? Hemen dazkazu? Hau esan zaizu, hau esan... Burua Felipe, pustatuko. azken ez kafe hartuko zuet, eh? Hartu lasai. Uño, hau karajilua da, eh? Ez. Amanita badago dana gorrilla eta potxokien etxia ematen eta ez da jate manio jarri. Potxokien etxia, bai, hoxe. Horaxe. Ideik ez. Kero. Zuz izango zea zientzietakoa, ezta? Nahi. Ez zenun letras ikasi. Honek zeo zebakila, eh? A ver, xixa hori, zuruzula, biz. Ibil Urdina Rusula, xixa kantabeluz, ontxo beltza boletuz, gorringoa amanita. Ondo! Oso ondo naia! Ai, ez ez batu. Rusulak Ibil Urdina eta... Hau. Hau panike, nekago! Felipe, Ondo ebili nahi. gaizki. Fallo bat, dano pizate dugu, Nik eunian lau bost. Bueno. A ver. Hoi de gazmatzia, bai. Zorio, nahi. Dana, ondo. Latina alde batera utzi, eta buelta egingo dugu Urkiolara. Ea fundamentu pixka bat jartzen dugun. Animo mutilak. Kontu? Oi, la hostia. Zizu zapaldu. Biteo korruin bebese baiak. Nan, zerbait ikusi dute? Honek... Zutik hau, polite, hau? Hostia. Zerbait ona behar du, Ze ote daba? Ke pasik orte hori kapitana hogeta hori. Polite? Hori lehenago kapitana ezin hogeta. Polete nago ezin dintza txikiten beha. Kirtena padre ukide jo horre. Kirtena bai, kirtena upe baikok. Kirtena. Horri barik. Kirtena? Ikus dezagun zenolako kirtena duen? Piederra, Jode, kepa. Me cago en la puta. Bai, lente. Horrezko kirtena. Hainbesterako alda, kepa? Polite. Honek ekolo jakinak egido. Bai, hostia. Ni jo nango lekuetan jaio nok, Bai? Ongon artean. Ontxo artean jaio, ez dakipanik. Zue pentsetan duzu edo zinik azatu zela mendire. Aia, karri. Bata, zilo, apokoik. Kanpotikiko gitxurien abiteoz. Zagarren itzureiko kanpotik. Kanpotik gitzuria, napi nahi eguak. Zagarra, na? Nik ez dira sagarri txura hartzen. Bitiok? Bate, izazia da. Hola, topo trapuik. Oia, beste bat? Trapu topok. Bitiok. Epa, horreko beste batik? Bai, ze bilundu miloketa. Iepa, kontuz, kepa erori gabe. Pirata, postura hona hartu duzuzuk, Bai. Pastorean itxurea. Venga, pirata, animatu! Venga, pirata. Venga, piratin. Eman! Zuek, bakizu pisu no dimon. Bueno, kolditu guztien badizu. Bitiok? Zer da hori? User ezingoak, interrogazion. Hazenako katxabe topo. Interrogazion? Interrogazion. Igitaia ere izan liteke. Hau, bitxelok, Danon arten kilo bat pai. Kilo bat ondin horre, kilo bat liteko. Zer? Azti, topako itxeku. Pira, ordako zapeste bi. Bai. Oain bai, pirata, zure txanda. Horrepe egin gilokerak irtena. Zer dezu ezuek irtenekin, haze obsesioa. Kontuz horregaz, bieta, gautxo bakila bi. Lodito hau, gero. Bai, ostra ederra, Baina, purrete. Potolo jak. Potolo. Pirata baldagizu horren latinezko izena. Boletus, da? Edulis, boletus edulis. Oso ondo! Perretxiko zaleen artean kutxunenetakoa da udazkeneko ontxo zuria. Udan eta udazkenean agertzen da. Udako eta udazkeneko ontxo zuriak hala ere,
badituzte desberdintasun txiki batzuk. Udazkeneko ontxo zuriak txapela marroi argi kolorekoa du, eta ertzak argiagoak dira. Udako ontxo zuriari ordea, txapelaren ertza ez zaio zuritzen, eta oina txapelaren kolore berekoa izaten da. Bueno, pita. Beste bat, horbe beste bat jak. Bitu pira. Perrutxe kondo azpie. Kirten ederra, Ongoan adinot, Kirtena gora kirtena bera, jaso. Horan, zukiten kiloa, horan garrutuzkeno. Pitarraz, egon lasai. Batzuk hartu dizuk, Bai, badar batzu. Aldapa handia igo behar izan duzue, baina azkenean ontxo batzuk bildu dituzue, Merezidu joke hona tortea. None txikara, zer de monte ezingo bar. Hoi barrendok, hoi erdien finikio getortea. Por si acaso... Uiateko adok? Bai, nada uiateko. Bai, dude bai. Duda barik, en fin. Bueno, kuadrilla, jarraituko aldugu bilatzen. Bai, hombre. Hau bete bera, zestia bete bera. Hau zestia bete? A ver, suerte apurbe bat hau. Hau zestia, makala da gero. Bete bera, koiok, ja. Guruzu egi bartu, nago zango zion ondo hemen. A ver, ba. Etxotokin konfianza asko igez beha, Oinbe, ez ekipa, oinbe. Bueno, kepa, konfiantza pixka bat izan beharko dugu, ezta? Fabi, zuek ere konfiantza gutxi izan duzu, ezta? Gupe hemen, kritiko itizin dutzu, bueno, ni tan mal. Buzikan, zestillo aporrititxuru duri eta beste aporreta animo ez badoa, da, bueno, igual, indiziko berba alinegi, aporritilu zinio gaitxo, ez ikusten dire. Arrutzetzu inizkero tortilla, laurentzako beste polito. Bueno, arratzea, tortilla ez da handi izinezarren ez da harture. Zabala eta lodi izintela. Horixe, zabala. Mutilak, pitarraz eta pirata, aze parea. Nondik atera dira zuen izen hoiek? Dimene mota asko da, danak deko izena. Nire bakek, nire soplosek efin iztean. Nork jarri zizun? Soplosek. Soplosek? Beste bat moto ditxan da, pirata eta zera, bakado. Hone izatetxan, ike asko moto itxek pitarrari da, hone, bai. Soplosipe bai, kado. Halo, orduan goizean tabernan topatu izana, etzen kasualitatea. Eta pirata? Hori, itxasoaren izan da, dimera llegau da, ja, izen aldatu. Oino, originala? Horan txeko, Inpendentziak izinetik nioa rezetatan. Eta betirako? Ba, betirako. Oitu zarete, ezta? Bai. Ota marrute bai. Ota marrute ja, Ota marrute bai. Bueno ba, pitarraz, pirata, perretxikoak pilpilean ditugu, guazen! Ertoa! Pesak, segidik. Guazen goretza. Bitiok, Kolito, bitik hemen. Bueno, pitarraz animatu zaigu. Arbolan hemen. Non ba? Horrek ez duzaketa. Ez, izin badik. Zentzuk. Bitizek hemen. Horrek arbolakoak. Horrek. Gazko ezak, zetako. Hau deskubrimendua. Hori, como la peineta de la Lola Flores, ¿está aquí? Lola Flores? Ez du duteko goi? Uste dut galdu egin naizela. Kolito, zer da hori? Honetuzak setas faraónicas, Setas faraónicas? Ez du sekula entzut. Honek egiten jori nadok, naturak egiten jori zapai, dehonek egiten joriek tronkoa ian. Apurkean zendozak, deiten jori jan. Pitarraz, hori jateko ez da izango, ez da? Ege, bete da, baietz. Fijo ez da ipea. Pitarraz egian dana. Jan eta edan ere, ez da? Hartuko alditugu probatzeko? Ez, horreko beto beta ditxe. Hartu? Bertan itxiko izipa? Beto bai. Bai. Bat txiken hartuko? Ai, hartu. Mata preguntitako, lasea. Erakusteko, baina... Hartu lasai. Iti betxanako elegantia, goitzetan garbitu dipesak. Honeko nango imperdible bat ipinez, no? Bai, ez? Jarri lasai. Tipo, bai, salti. Bai. Zikeran, hiro baiak horti preguntetako zer gauzaken honek. Honeko gauzak, hau trekoaz gero bilatzen. Bai, fijo. Ea ba, Iro, jangarri alda? Jangarri noski, baina hemen kustinu da zeinek zein jaten dauen. Zuaitz honek, bizirik egondan bitartien, guri arnaza emoten izuzku. Da hile gero, perretxikuendako jangarri bihurtu da. Kontu da, naturan, ez dela ezer alperri galtzen, dana aprobetxetan da. Da, Koldito, nik perretxiko hauek eneuk esango.
pira. Erori gabe pirata. Ni gane hasito ja. Baina basur bet hemen. Ezur bat? Oi! Hori bai kirtena. Bitik hemen. Hemen. A ber. Zer dago? Ja, zure baino dago. Kepak beste zerbait ikusi du. A ver, txioset, eta ja. A ver. Eta ja. Me cago en los... Onduz, Beste perretxiko bat. Ui. Pirata, zapaldu gabe, Piritakaria. Hau urretxa bitik. Urretxa? Urdina? Gorrie. Gorria, aletina. Aletina. Lehen errealeko hartu joka urdine debiteko aletikoa. Gibel urdina eta urretxarekin batera, rusularik estimatuena da gibel arrosa goiztiarra. Jateko oso perretxiko preziatua da. Hosto zabaletan eta koniferoetan agertzen da udaberria eta udazkena bitartean. Txapelak, lila eta arrosa koloreak hartzen ditu. Ba, zeik betxeu, Honega temporera zunek hartu jokena zurre sopea nahi eskero, Bai. Txela. Aizu pirata, topatu duzun ezur hori ze animalirena da. Basaldina edo behena. Nik esango nuke oioan okela, Oioana? Oioa. Bai. Enekien urkiolan oio erraldoirik zegoenik. Eta zertarako nahi duzu ezur hori? Saldeiteko. Perretxiko badagoz, oin saldapurret, berotako. Behitu ondo, a ber, gau badau. Beste perretxikorik? Edo beste ezurrik? Betxak hemen gau. Mezak ez. Ba jarrai dezagun. Venga. Ahora toca también ese vestido. Bai, palugo. Estriño gazerrega, daron enbiokala. Saldea aiteko. Behitu ondo, Kepa bakarrik geratu zaigu. Etzen galduko, ez da. Eskerrak txilbito eman diedan. Haupa, Kepa. Haupa. Askotan jota altzara perretxekoetara. Oin gitxi, lehen gehau. Oin etxe ondoan. Etxe ondoan? Etxe ondoan urtan dauri eta nartxean doaz. Ez zara Badimako zentroan biziko? Mendien bizinez da hane txinguruen urtan dauri. Eta ze perretxiko? Ongoak. Eta jate aldituzu? Ba, hombre, hartute jat, bai. Zuk terreno pribatua daukazu orduan? Bueno, pribatu ez da beha. Ondoan, etxe inguruen. Orduan etxeko horiek erraz topatuko dituzu? Bai, zeti ur dauz. Zeti urten da... Urten da hartu? 1 metroan. Hemen ordea kostata? Hemen bai, joder, la hostia. Hau paraje eskaza, Torteko. Ondan denporeaz barrez. Urrengoan perretxekotara, etxe ingurura. Bai. Egia esan, goitik behera busti gara. Ez dakit egunik aproposena aukeratu dugun basora etortzeko. Iro, zuk zer diozu? Badakit, aurizaz basora joetik eta esatzegin edala. Inori betxako guztetan basuen bustik ebilkie. Baina egun bi hiru, aurize badarue, juezeite eze, basora. Denpora honaz baino, parratxiko gehi topoko zu ez da. Gente gutxio da bil. Euria goian behian basuan, ez da giro perretxikuta joteko. Bai ordea perretxikoa jateko. Getailan nago, eta bertan, Elkano jatetxeko Aitor Arregin geratuta nago, ontxo festa ehar bat egiteko asmoakin. Izan ere, astero perretxikoak beste ikuspuntu batetik ezagutzen ahaleginduko naiz. Konkretuki, goi sukaldaritzaren ikuspuntutik. Bai, lan gogorrena tokatu zait. Zeingo digu, sufritzea tokatu zaigu. Yep. Hombre, Angel. ¿Qué hay, Aitor? Ze moduz? Aitor Arregi, ze aiaiz? Bueno, txibilan garaian gaude, eta txibi batzuk garretzen parrilan. Oso do. Katzituzte hemen inguruko txibilak, eta parrilan garretzen. Honi txibila ditzei zuen, txipiroia eta txibila diferentia da? Bueno, nik uste deitzeko era diala. Gu beti txibila ditzen bezala, ez txipiroiak edo tximinoiak. Tximinoiak, lekatxon, tximinoiak. Ze harri bakoitzen bere data ditzen. Eta honi txibiarruak, ez? Hoi zer ditukola... Txibiarruak deitzen digunean, ez dira erruak dialako baizik. Askotan egiten da txibibea, txibia hundila dianean, begia hundilak dianean, txibilak moztu, gorputza, eta gero errua izango baliz bezala. Ez da arrotzei alako bat. Bale. Errua izango baliz bezala, baina gorputza ematen askotan. Ez dira zarekuak, amukoa dira, eta hori mukoso hori mantenduaz xamurro gelditzen dira. Garbitzeakoan eta hori izatei ez goxo puntua, garbitzeare politxe izatea? Bat eta bi bai, bosteun daun gutxio. Orduan ja pasa itezen. Hori.
Hemen txibik eta mariskoa eta kiloka, baina perretxikok eta ebiltza dituzu hemen parrilan. Tarteka. Tarteka, noizbait azaltzen dek, hemen itxasotikan. Itxasotik, untok eta... Untok eta azaltzen dituk. Txibi tartian ontxon bateo azaltzen dek. Behin egun alaiz perretxiko eta mendia, basoa. Jun, bai. Jun. Eta otzua bilatu nian, besteik ez. Otzua? Otzua bilatu nian, besteik ez. Otzua bilatu ez. Zalia alaiz? Ez, gutxi... Perretxiko zalia? Ez, familian amezketa inguruan aman herriko eta bazakitek ekartzen onkoak eta baina gu ez. Ni oso txara horretan. Gu itxasotikan aparte oso gutxi moitze gaituk. Oso gutxi moitze gaituk. Arangel. Ike jantzak, Bizto bonua, Bizto bonua, ne honek emango. Venga, mesedez. Hoi da, aurren honekin. Ni bate gabe jango nian. Bate gaben? Bai. Hau tipula, gozo ez da. Hoain, beste tintakin. Gu perretxiko eta etorria baina, txipin jare gozoa zeok. Ondo ustartzea perretxikoa brasagin? Bai, noski, zeatik ez. Esan duen bezala bere tekstura originala mantentzen du eta trinkotasun hori markatzen du. Ontxuak. Prepatuko alde perretxikoekin, ontxoekin platera ehar bat. Venga, ingo txibilekin bezala, ontxoak bakarriken parraina jarriko ditugu gordinek, eta aldaminen biru goza jarriko dizkio, gehon nahi dunak naztu zukin duzun bezala, pelaio eta tintakin bezala, ontxoekin arrautzakin, edo beste zerbaitekin ingo du. Ani pintxe. Osi, Bai? Oso ondo. Ozen barroa. Ara, venga, pasen, bai. Gu barrura goazen bitartean, gure dimoztarrek kanpoan jarraitzen dute. Basoan euriari aurre eginez. Animo botelak! Koldo, ia dutzaz, ez? Koldito arotza? Etzaio atzik falta? Zatibet, bai? Zatibet, hau azmole zein motakoak, ba. Zein? Hau azmole minakena. Ez da gizarro hau? Hoi ez. Onok agine. Agine eta menongoak eta zain dut pa onongo azmoletan. Ongoak ondone ongozak. Ondoke, seguramente Euskal Herrien gogorren nahiaken hau zezingo. Hau baiak hemen ondoan bai etzegoen baten bat. Ingo posture. Posture ez izekin asko, ze galdin behoketa. Ba, oraingoan ere etzabiltza oker. Begiratu hor. Ezak epa. Koldo, begiratu hor? Bition, mekorrek. Begitik ondo. Hemen, horri bakarriak hemen. Ondo begiratu pitarraz. Bitiok hemen beste bat. Bitiok hemen. Hortxe. Bitiok hemen beste bat. Kepa, pirata, hau zuentzat. Bega, kepa. Polite, Bai, elegante. Pirata, zer moduzko perretxikularia zaitugu? Esan? Bueno, bakarrik? Ja. Joaten altzara perretxikoetara? Bai, unozen behin, Eta, ze perretxiko mota hartzen dituzu? Udaberri, zizek eta... Gaur besteak? Besteak? Horrek... Nik alordak eta. Kepa barrezkari da. Pirata, dena kontatu diguzu? Dena ez. Zer ba? Ezin de konta, leku eta horrek beti gordein bidire. Gaztetan perretxikoetan gehiago jote ginen. Eta gaztetan ze hartzen zenuten? Ba hori, 3-4 perretxiko, Denak perretxiko normalak? Bai. Boletuz, gibilurdinek, Nikaloa, zizak horrek eta zizak zuriek. Bueno, zizak udaberriko zizak. Kepa, gezurretan ari da, ezta? Taipa. Gazte-gaztetan, beste baten bape bai, gaztetan, Bestetik bape bai. Kontatu. Bongiek edo. Bongiak? Horrek peligrosoa dire. Peligrosoak? Probatu dituzu ala? Bai. Bongiek, alucino que no tozak, ez? Probo, urtasko. Eta, zelako esperientzia? Ba hori, esperientzia nahiko ona, baina... Esperientzia ona, baina... Zer? Askoian dezkero... Zer? Tripin antzera. Ezke egiten doa. Beraz, bazpa ere probatu ez. Hobeto ez. Eta zu, Koldito? Probatu aldituzu? Zentxuk? Mongiak? Nioz. Honek, gaztetan betekadea. Normalean bi happy negoten no, baina hor probarik. Hori da, be happy. Mongien asuntoa, nik ondo egit, ze Gorbeira etorten di Barcelonatik da Balearetatik bai, kotxeak, ona, Gorbeira. Da egiten dure 15 egun da horre, da traje gomazkoagaz, da arrabako landan belauniko, Belauniko, ibiltzen dira mongi topetan. Da mongi egoten da normalean, behie edo behorren Tekorotzan, azpian. Txiki, Derrigor, si behore txiki ez,
Belobiko parute egoten dire, ondan egoten dire. Juantxok esaten dau, igual negarrez paretan direzela. Da igual puntuko barrek egoten direzela. Hori zipatu, ez dakit nipaia. Alucinogenoak edo esaten dut, nizek zerdan ez dakit alucinogenoa. Naupez, baina nik ikusitu bai. Hirukote, zuek mongiak probatu dituzue? Ka? Mongi eta zer ipez guk? Hori, pizza hori eta holako. Zeran esaten da, ez ezke ez da pasilero ondo esaten, Ez dut nik pizza eta mongien arteko lotura argi ikusten. Baina tira, buelta gaitezen basora. Hori, zer dozapa. Hone zer dozak? Zer dira, mongiak? Bonoto, zer dozak horreik. Monoloto ya sono, monoloto. Boletuz. Monoloto. Upoia hose alde zue ba. Beni, zekeak utzi. Monoloto. Bonoletuz. Karrikona, nauke dango irreta. Ostia, nazken dutxek. Hoi lo diok, Horango aukizko matematekan kartean, Berriro kirtenen tamaina. Ai. Mekorrek. Ez azin, ba, monagillo bosto si urte. Ikizaki, pa, pintza malia zertara. Pentsamentu zelan deko zaki. Pintza malia zertara esaten idiek. Zurekin seguru, pitarraz. Gaztau inbeok, derretik inbeok. Zerok hau, bitiok. Bitiok. Hau, horre, etxean espilin horren paretan hasenean kreme moten. Biogarbita hau ingoztek? Egi esan kuadrilla honekin ez dago aspertzerik. Ipezeko zuzterrekita. Ostia. Zuzter duzea higo, Horain nik esango dut. Hau kertena. Para bat orpilek. Baiko, armostako beste baiko. Postre baiko kemen? Hau perretxiko bitxia. Hori bemento fokala. Pitarrazek, kirtena badu, zaskin. Epinen ondiu zioken edo. Bitiok! Zer ikuken hemen? Iepa! Barea, bitiok azpien zer dauen? Earra parea, perretxikoa eta barea. Hoizetak horri, zer dopa? Azpibizerra. Hori dok azpibizerra. Lengua de baka, bai. Lengua de baka? Lengua de baka. Azpibizerra. Da, bai azitako kintu dopa. Azpibizerra edo pegi mine. Pegi mine? Zote ditxetan. Pegi behi zizuan, ez? Behia ez? Txerria zen. Goldito, ze pasada barearekin? Kauela, ostia, gane nukiok. Hori jateko behar? Honek pintxoak eta zeran ipintik erizak horrez, holan egundok. Pintxoak moduru segundok, bitiko lan. Pintxo moduro? Claro. Zuk bareak endu eta perretxeko hartu duzu, ezta? Hau sensibilidadea. Horbe bitik, horbe ziza hori eiazak horbe. Non? Hemen. Honek iguala hausak. Igualak ez? Ez. Bekitik ondo? Ja, segi, guztera. Zeran ez. Horrego egin bebaekok, Bai, honek ziza hori etosak. Bai? Bai. Zegapa. Kontuz, kepa erristatu gabe. Zegapa. Kontuz! Berando. Hola. Honek matu bai, gezi zegio, Ja, hau lokatz festa. Ni petxe, lehenko modukoak edo zakela. Honek salsa perretxikoak ez zakela. Bai, edo ziza hori, Ziza horia edo saltxa perretxikoa. Perretxikoen artean ezagunenetakoa. Uda eta udazken aldean aurkituko dugu. Pinudietan eta hostozabaleen basoetan. Pagadietan eta ariztietan bereziki. Perretxiko bikaina den arren, perretxiko zale askorentzat ez da ondjoak bezain estimatua, eta batez ere gixatuak eta saltxak egiteko erabiltzen da. Behaztuzak igualak, Zeintzuk? Ikartukena hor, lengua de baka eta hau ez tokela. Ez. Kepa, zein da ba diferentzia? Ba, areke bizerra deko azpien da honek ez. Zer usten? Behien moduko mineslan deki behieke latz, ba holan. Iro, azaldu mesedez zein den bi perretxiko hauen arteko diferentzia. Hemen daukaguz perretxiko bize gorrizkak da jente askok ez dituzenak bereizten. Hau da azpibizerra da hau da ziza horia. Ganeti behi jute gorrizkatie, baina azpiti behi itzen buztezue, ikusiko zue batek lamina daukozela da bestiek bizerrak. Berezitasun bat da, kirtena eta txapela bata bestien jarraipen bat dela ale bizetan. Komendatze dutzuet, azpibizerrak ale gaztie bakarrik hartzie. Ze zarrak eta eundizet diezenien pixkat useine egiten dabe. Bizek die onak, jangarrizek, baina ez teuki antzipe. Hau, ziza horize asko bida. Zuk esaten baduzu ala izango da. Tira, buelta gaitezen basora.
Ze, Koldo, niri begira? Hartu? Hemen be. Artiste bat zau, Hombre. Koldo, eta hori zer da? Zizahoria edo azpibizarra? Salsa pertxikoa. Hombre, salsa pertxikoa. Alegia, zizahoria? No. Zein nokela, nik unibertsitatean ibili nintzuan, hartu nomen, egon nintzuan 5 urte, iten derecho. Ze derecho? Zaiteko kiluztean maz derecho que una vela. Pideri petxosten iten. De gero inauen zizen, doktorado en zizaz. Oño? En hongos. Bai, Hombre? Ta ze unibertsitatetan? Por Jaguar. Hoi kotxea da, Jaguar. Koldito, nahi ez da darri jo, Bitiok. Izi bakutxik biakin, bakitzik edo... Oxfordera joateko zinituan, baina ez zaudun. Oxford edo Cambridge? Nintuan Jaguarrera. Jaguar. Bueno, nahiko. Uste ezagun, Ba, gure Harvardeko ikaslea utzi eta Elkanoko maisuaren gana bueltatuko gara. Nik ere lan pixkat egin beharko, ezpa? Bueno, ze plater prepatu behar diau? Esan bezala, ontsuak. Esan deuna ontsu batzu jarriko ditugu, pareian, lehenu esan bezala. Horrek hartutakoak, zeruna? Menditik etorritakoak. Bakarrik honea etorri dira. Bueno, eta ze pentsatu nola behar diau, ze plater? Azken finean, lehenengo bustirik manten ditugu. Bueno, bustirik estrapo busti batekin, ez bere umedo hori galtzeko. Eta, jake pareiekin jolasten den beti, pareien jarriko dugu. Esan den bezala txibila, biuna mantentzen baldin bada, kasu honetan ontsuak bere trinkotasun hori mantenduko du. Oso ondo. Lehenengo igual pixat garbitu, aldein bateo. Kutxiloekin garbitu behar da? Bueno, ez garbitu leke eraskota, baina urik ez behintzat. Uretan ez duke sartuko, porque bestela dana hartzen du, uru hori dana hartzen du. Buru ingurua, txapela, hori behingo dola, hartu trapo bustila, eta zeakin labanak berrian, kutxiloekin berrian, ja, lur hauek, lur puntxa hauek garbitu. Bueno, eta hori noin ze? Lehenengo parein jarren joleno, pixat hidratatu ingo ditugu. Ole jabotako dugu bol batian. Eta masak emango digu, batzu jakin. Batzu jakin, masagia. Esan ez batzu jakin moituko du pixkat olioa, olioak batzui puntu hori hartu dezan. Eta guain pixkat hidratatu ingo du, bai txustarrak, zure txapela. Bueno, eta ordu noen, akompainamentoa zoze prepatu, ordu? Ne igual arrauz bajarriko dio. Normalin beti gorkatzen arrautza revueltua, nire revueltu antxuena, o gozos egiten dira. Guk azontan arrautza prekitu ingo deu ogi berezi batian. Baina gorringoa bakarrik? Gorringoa bakarrikan, kasu honetan. Zer biltzen? Oso ondo. Bai, venga, orduan. Gorringoa ja prest dauka, hemen dago ogi arraiatu bezalako. Bai. Ogi arraiatu izan lehike. Galdera asko, gele, Bai, horta etorri nago, galdetzea. Ikasi, inedia, ikasi. Guazen, zuta. Bai, guazen. Egun nahi duna doratzia, kanpokoa eta parrokoa pixkat gordinak. Gordinik. Hau ja listo dau, Bale, Zuak endu, off. On hau jarri berdana, on. Buru beti on. Bueno, eta guain, zagarriko du papel batian. Bai, hori xurratzeko. Bueno, Angel. Bai. Ontsuak hemen zaude, prestautakoak, arrautzale prest dago, ondo ditzen mazizu, perretxukoa ja, ontsuak pareina jarrik ditugu. Ni kategori iruditzen zaila. Bagoazen, perretxuko eta arrautzekin. Parrillaren berotasunetik oso urrun daudenak gure protagonistak dira. Baina ez dute amorerik ematen, ez zoixe. Gora, mutilak, gora! Mendizaleak aurrera. Bengi hori, bai azak. Itiok horbeste bat? Pilazak hemen? Bai. Itiok, han? Hemen mordoska bat. Leku ona, danak batera, Urretxak eta ongoak eta leku ederra hau, Maldatxua, euritsua, baina bai. Leku ederra. Hortuko dugu abia, lazer? Zein? Bai, honek biek hartu. Biek? Hori txikerra dela, hostia? Ikestok ikusi telebistan horre anunzioa, pequeñines, no? Pequeñines, iya, saldieta. Horrek zeik hartu hori? Ui, gatazka sortu zaigu. Gaia aldatuko du. Kepa, zer da hori? Agongoa, boletuz. Boletuz ala bonoletuz? Polite. Polita bai, ez du txiste harrapatu, Zehau, uxindok. Hori txinbeaku. Zein? Zein itxi? Hori ba. Hau itxik erlauketako gizabik. Ez, hau itxik hor. Ez itxiz. Hau itxik zinduk hartu. Hori ez doken azten. Berriro gatazkan, ez dago modurik. Bat behosi bat, arian egin gira. Urrungo urtetan guri atartu atzera hemen leku berdinean da. Txikerrak itxin behozak. Pitarraz, oraingoan ere arrazoia eman behar diogu kolditori. Ekologistek ikusten bai abizeka? Ekologistek edatzen perdiratzen danak.
ekologistek. Ez asarretzeko? Batu bizile izin horret, nauzi epez. Ez, horrek itxikerrak izin bezak. Hau ben, Urrungo urtetan atzera urtetako be. Nau teleko noge horret. Hau karakterra pitarra zena. Hori, koldok esan deuena gauri bepasetan jakun eskolati joaten gineanean etxerantza. Arantzean da onantzean begituten gontzien zizeri. Da, eskoa sartzean txikitxoa data. Eskoa sartzean bai urrungu gunean eroan degoten zidean. Osea, que koldori igual pasuko jako gixakoa, berak ondo beharrez, ez da gure hartu pekeninez, bai urrungo doanak eroan gotzo landarea be. Bide-bideen egondok eta nik hartu zike altzeko egertzen jok. Bueno, bai horrek ekologistek esan dodi, ekologisten egune batek kruzetan baiakie. Ekologistek edo laurek eroan. Kruzetan baiakie, ez duzko iztiko batzean begero, perretxikori. Ekologiste tripea duk Europa, eh? Guau, kontu. Bueno, azkenean sabela betetzeko aina perretxiko bildu dituzue. Aitortuko duzue konfiantza gutxi zenutela kolditorengan. Bai, toto asko ez. Bea, ostra, leku ona, Bukoin berren urte doiron urte minja jo ginen da. Familia. Bukau ezetan jo, bueno. Koldito. 200 urtez, Urkiolan aritu den perretxikolari familia baten azken kidea. Bitio, nik faioa bizten jeko, bitio kanbean. Bitio. Bai. Hane... Zer da ba? Hane ez dudak ikusten? Hae, gorri dozaketa. Zelan horriek? Zer dozak babik. Hane... Ara, berriz ere gatazka. Torri. Nik ez uza jongo, ez? Torri, honontxa. Torri bai. Torri, hai. Euskatu eta txakurra bezala dinbidan ba. Hostia, bada, A ber zer doken hori. Hori zebez? Hori azpibizerra. Gatazka ez da amaitzen. Hori horrein bat edo. Nork izango du arrazoia? Bitiok. Eba. Zer dok hori? Ea ba... A ber. Ez da zedeke. Claro. Ba berriz ere kolditok. Ez zer dok hori. Gori banbez. Artipa. Da mana dekoko eskutan da. Kontu zartu, Tio. Pitarras oraingoan ere kolditok arrazoia zuen, ezta? Claro. Bai, unik ezakinak errazoia beti. Arrazoia ez dakit, baina bista zurea baina hobea duela, seguru, Bai. Jori faioa bizten jokotela, bitiok. Antiparra bizten deko zot. Bistan bagarri ez dakazu, falloa. Bitiok. Bai. Polite, Botikona. Oso polite. Politeko beste bati. Kendi bai. Dice gara. Ni pete diat, berretxukako, jaten izekela. Horretxetik urten duzu konfienzi barik. Ez da gure hartuko ezer, bitiok. Bitiok. Urretxak, onjoak, eta orain zizauri ugari. Iro, gaur bezala otarrea zizauriz betezkero ze gomendatuko zeniguke? Basora basoazte eta egunen baten tokatan baiatzu zizauri asko hartzie, nire komendioa da, etxera joen, garbitu ondo, eta alerik sanuena bintzet, hartu alambre bat, eta alambrien sartu zazuez, holan, txorixuek balitzak bezala, da gero, sukaldien ero etxien nun behiten, eskeite ipini bi. Joengo die, siketzen. Da hemendik 10 egunera ero, ikusiko zuez, lehor-lehorren je deuzela. Orduen, hartu, ipini urepeletan, eta barrido, hidratau ero lehengo testurara bueltetan die. Eta rebuelto bat eitekota ondo geratzen die. Baita ere, einzeinkie, lehor da deshidratatu dauzenien, birrinju eta gixeu eta eiteko saltzarako erabili. Horregaitik, be deitzen jako saltza perretxiko. Saltza perretxikorik ez dakit, baina perretxikotan saltza gure dimoztarrek jartzen dutena. Gea gure bozuez, horbean deko zuez gea gure bozuez. Bai? Hor gezakeu. Gauen entorria zela. Claro. Linterna zein zentzarriko linterneaz. Hanbean deko zuez pilo gure bozuez geu. Guazak, ba. Artezean, blinka. Mutilak, batek lortu aldu gaur lurrera ez jaustea. Goa Euskai, ni! Gora! Pitarraz seguru? Fijo, jakitu. Ni birriten. Behan mendire zelan etorri leite garbi joan. Joan beho pitiok. Zera joan goa, joan Parakea zelan joko ateni. Bai, zera. Zera joan goa zoran. Zera joan parakea. Argi dago kolditok lokatza probatu duela. Gena? Holan, garbi. Botakaz etorri bie, botakaz, ez erloa, zapati mokorrokaz. Joan, zera, botakaz. Ia, erakutsi ze honetako ekarri dituzuen basora. Ikarri bide, zapatiek.
Playa dago, la playa da. Bitiok. Zer? Honepe zapatirik az. Ontxiko ziko juk berantzea nabe zerbait. Ointxe. Horrek orantxa hona A Iro hauekin berandu gabiltza. Baina ze oinetako dire egokienak basora perretxikotara joateko? Txirrindulari batentzako gauzarik onena da bisiketa ona. Eta basora doienentzako batezbe onako malda tausen lekure da onako eguraldizaz onak bidie botak. Da zuelie eukin dezila ondo markaute, txaflani barik. Zartzerakuen ondo inkeudeiten labanik eseiteko. Iepa! Iepa! Ei, mutilak, nun utzi duzue koldito? Koldo? Txatrola? Hostia, galdu. Ke ba, galdu jo? Behaiaki, kaminoa eta san galduko jupa. Koldo! Ui, ama. Ja, batek bezapa. Koldo! Irukote ez da larritzeagatik, baina koldito da bidea dakien bakarra. Ba, berak, Hostia, guk etxu gurtetan emetik, guk irurok. Koldo! Koldo, txato. Koldo! Pitarraz, zuk ez duzu hautsa nekatuko, ezta? Ez, nik etorrikok. Dui badau. Koldo! Ez zuen eskapu egingo, ezta? Pastore igual joan zan. Pastore? Ez ne batxan igual. Ez nea batzera? Berantza tiritu? Imako izan zer? Jere bigo jo. Bai, bilatu beharko dugu, ezta? Ja, mobio piator nuen. A ver, baina gorti beti. Koldo! Koldo! Koldito! Hostia, lo kartuz mogin. Ziren baten. Kordoni besto diokingo txilibitu daro ardienik aldean. Hori, zagrego da gero, akordo ezitia txilibitu aldean darogu, hori bestaki txilibitu gazakordotan espadire laster, koldo gazakorduko dire, pentsetan duzu koldo gazakorduko dire zela. Horre bidea baleki koldo laster txikuleki bertan. Bai, seguramente. Ez zera bueltetako behar du direlako, koldo. Biderik espadakizue, koldito gehitziutzen lekutik, errekari, gure segidu. Goiti beti berantza. Bitarrazek ez daki hori urrean. Bitarrazen ikuiten dugu, hotzarea berataroa denpora guztien, Galdu zelan iko zama, batara eskin bat. Bai, urrindu ingo zan, apurren bat. Urrindu, ez despistetan da, Bai, zama. Basukaldean ere komeni ez despistatzea. Elkanoko parrilla bero dago dagoeneko. Bueno, ordu noain, ze? Esan bezala, ontxoa parrilla jarriko ditugu. Oso ondo. Ontxo parrillan. Jartzak hemen ontoa eta hain ingoek. Hola, jarriko nauk. Bueno, ikusten da ja kolori. Bai. Eta hau inleik igual, gibel urdinekin. Edo zer gauzekin. Xixa horik igual ero ingotxok tartetan baina. Bueno, ez, jarriko genuke maila motxua. Azken pilan maila galdatu lehizke, mailan arabera erozer gauza jarri lehike. Egia esan, danak ezberdina dira. Trinkotasun ezberdina ukatelako. Ez bizan ez xixak eta txikila dienean, bat ez dugu mozten, osoik agatzen ditugu, txapelda guzti, eta horren denbora gutxi jan nahikoa da. Ikusten pixka nola, karamelizatu dan txapela, ez da? Karamelizatu inda, Hau pixka gehiago ditia badao, hau pixka gehiago ditia ingo nuke igual, baina hola ingo dugu lixen. Hola ondo zera. Zure txapela jarriko dugu. Eta horren, ondo ditzen egizango dugu, arautz hori, jarri duguna gainen jarriko dugu. Eta horze preparatuek, loren bateo. Hori. Eta hau patata purea. Eta askotan ere jaten dugu puriekin ontxok, ez da, bueno, aldamenean jarriko dugu. Eta guain probatu, imerko dugu? Buah. Ting! Buah. Eta guain esan bezala, arautza mozten baldin badeu. Bera. Revuelto bat izango naiz bezala, plater berdinen egin lehik, Bueno. Bale, berrize, arautza guzti. Kategorikoa. Azken finean, elemento berdina, plater berdinen jolas asko dago, berdina egin puriekin, edo nahi duzun gauza guztiekin. Garantzitsuena, ontxo hona jartzia. Eta guen, getaien izan da nimentzat ez da gizu zen motak azu ez da Bueno, bastante otol. Eta zoze pasatzeko moguan, goiti bera? Bai, hola notxego, bai. Getaien izanik animo txakuli mate gango dugu, ez da? Bai, Albariño ezin, egango dugu ba. Zein da hori? Getaien. Zein da hori? Ojo, Torre, ella honea, Albariño. Zein da hori? Buah, Angel, paser bat. Zuamen ikustia. Baita netzate. Buah.
Fenomeno bataiz. Eta eskuan. Une latzonen ostean, Urkiolara bueltatuko gara. Bertan Koldito bila utzi ditugu gure dimoztarrak. Ara, begira non dugun gure Koldito. Koldito, galdu egin zara ala, ha? Keba, zegeba horren mekoak non sartu dizen? Pirata! Kepa! Ba, bai, galdu zara. Entzun dozue? Ez. Kepa, galdu nauke daure. Ez alda gauza bera. Kepa! Eta orain, ze egin behar duzu? Koldito! Arrasto bat emango dizut. Zer duzu hor zintzilik? Lepotik diot. Eta gura, no kontrolatu txistue. Egiok? Indar pixka batekin motel. Txistue? Zer zerbait? Zekepa, honek entzun bai horiek edo. No hosti sartu zakorrek. Bueno, segi platanoa jaten. Torreko zak. Koldo! Baina jozuek ere, eh? Esan ezingo. Bitarras, zuk ere baduzu txilibitoa, eh? Zekepa? Ez duzu entzun? Ez. Ez zaitu zetba oso larrituta ikusten, eh? Motorra! Hombre! Beralda! Txinguan! Ara, Hostia! hemen txedata! Horti beti bilino! Bien, Dios, hortik! Macho, zer duzen badik? Ieguna! Zer duzen badik? Sustu bai, sustu! Sustu, kamino gaitik, nigitik! Arroiok! Bidea gaitik, zela jagoz lappa. Ni galeta mano hemen zari, hostia! Irele kustu gaupa. Zuek hartu zaiz tukuria gaur, eh? Tukuria! Izeinu gurten emetik. Koldito, egia esan ez dira gehiagi larritu, eh? Ez? Zekepa, telefono barik hemen, kaminoa zen. Bidea gaitik. Bidea txerik ezetan, Arba! Zeutzuenik, txilibitu gauza darra dala basuen. Koldo, eskerrak eman behar dizkiogu hori, bere gomendioari esker topatu zaituztelako. Hombre, espaberonik? Txiflo barik entzun bez? Hone datorren azten hemen jasak. Bai, bueltak hemen. Etxeina, Lainoagaz da. etxeina bilekar zuen bile. Ba, mutilak, ze perretxeko nahiko bilduta, o zer? Bai. Arbozutako. Bai, hermostako. Danetik abrubet. Danetik. Baiko. Kepa, ez da izan oso goiz atxegina, ez da? Ez, hostia, frakape guztite, kalzuziape guztite. Bueno. Koldito, goizean goiz, hauek etzeukaten bat ere konfiantzarik, ez da? Hau, honek ikarguian bete gaur seguramente. Zezango jeuriek, nauki pini esatela, edo erosino estela, edo zeo zen. Da igual. Honek etxuri sinistan, honek Federik ezeki honek. Ez dago konfiantzako. Bueno, mutilak, eta orain ze plan? Dimira guaz zer. Mira, biok ez? Armoz amiak eborgaz. Armoz amiak Hori azurre hartu Aldatu okena. erropak aldatute. Azurre anitxio bidea. Gero atzeko. Dutxa bat hartu eta... Saldea ingo jo, Nondi joan bai upa? Etorri non dindaz ba. Bendik etxaket, ja galdute Seguro? jaketan. Beti, handi. Para jaurrean. Seguro, Koldito? Galdu barik oina, Galduko zari, pobre. Oio. Venga. Gero arte, kuadrilla! Kanpotik nahiko busti dira, eta berriro ere barrutik bustitzera doaz. Baten batek esan dezake, horrelako eguraldiarekin hobe dela perretxikoak supermerkatuan erostea. Eta arrazoia ez zaio faltako. Basoarekin alderatuz, supermerkatuek abantela asko dazkate. Ari musikala, haize egokitua, eskaintza zabala, baina seguru lagun artean basoa jun eta han botako dituzuen parrak ez dituzuela saltoke haudietan egingo. Beraz, bakizue, danak basoa, perretxiko bilean.